Artikulu honetan, zuk zeuk egizu filosofia eta politika transfeminista oinarri dituzten Euskal Herriko musika eszenen inguruan egindako ikerketa baten atal bat laburtzen saiatu naiz. Ikerketaren abiapuntua eta artikuluaren beraz da gaur egungo Euskal Herriko musika eszenak, underground edo alternatibo direnak ere, ez daudela asperkeriatik, narkeriatik eta botere jardunetatik salbu, eta emakumeak edo genero disidenteak egoteak oholtzetan edo eszenetan ez dakarrela beren berez estrukturala den indarkeria hori desagerraraztea. Horregatik, alde batetik, indarkeria hori bizi izan duten subjektuak auzi hau seinalatzen eta mai gaineratzen joan diren aldi berean, eszena propioak sortzen joan dira, eszena transfeministak, eta artikuluaren mamia da hain zuzen eszena transfeminista horiek nolakoak diren, ze ezaugarri dituzten, esperientzia musikalaren zein alderdi ari diren erreparatzen, eraldatzen, ze estrategia konkretu darabiltzaten horretarako, eta guzti horretatik, zein irakaspen atera dezakegun musikaren esparruan orokorrean dagoen genero antolaketaren eraldaketarako.